Heldu dira jaiak Antzolara ere eta eskualdeko gainontzeko herrietan egin dugun bezala hauek ere ez ditugu alduko prest, bagoaz! Aurkitu naiz bide burutzean, aukera zuzena okerra denean. Bueno, dantzan eta kantuan hasi dituzue jaixak, ze moduz banda hasiera? Oso ondo, asko disfrutatu du. Asko gozatu dozue, ze dantzain dozu eszenatokian? Gelditu denbora. Gelditu denbora udalekuetan astetxo batzuk inda suposatzen dut, eta udalekuak bukatu eta horrek tristura ekarten dau normalean, baina zuen kasuan jaixak hasi, Bai, oso berezia da. Gelditu denbora, daitzali mamuak minutu guztiak, nire izenean gelditu denbora, da piztu argia ongi etorria, bide berrira. Gaur eguardiko beste protagonista batzuk ditut alboan, ze moduz banda dantzaldisa? Ondo. Zer dantzain dozue? Sunday. Dozue dantza eszenatokian eta holan eman dutzazue hasiera jaixei, ezta? Bai. Ze moduz bandi udalekuak? Ondo. Ze bilizari eitzen azte guzti hauetan? Jolasak eta olako gauzak. Gelditu denbora, daitzali mamuak minutu guztiak, nire izenean gelditu denbora, da piztu argia ongi etorria, bide berrira. Udalekuak amaituta, baina jaixei hasiera mandotzazue? Bai, oso gustora. Zer dantzain dozu eszenatokian? Gukin du aibexamela. Bexamela dantzatu duzu eta holan emundu dotzazue jaiei hasiera, zelan aurre ikuste dituzue jaiak, ze ez dozue galduko? Barrakak. Nondik atatzen dozue zuek energia? Ez dakit, gauian lo eta gero goizean esnatzen gata superkantzauta. Gelditu denbora, daitzali mamuak minutu guztiak, nire izenean gelditu denbora, da piztu argia ongi etorria, bide berrira gelditu denbora, daitzali mamuak minutu guztiak, nire izenean gelditu denbora, da piztu argia ongi etorria, bide berrira ongi etorria, bide berrira ongi etorria, bide berrira. Kaixo denoi, iritsi da festa Antzolara ere, herriko jai nagusiak ospatzeko den agertu dago bertan eta gu Antzolarekin batera festa giroan murgiltzeko prest gaude, gaurtik domekara. Bitartean ospatuko dituzte herriko jai nagusiak eta jaien hasiera ofizial honetan protagonista izango diren udalbatzako kideekin, Oñarin dantza taldeko kideekin ere bai, asko jaietatik, aurtengoetara jaioetako jaioberri familiekin eta herriko nagusienekin izango gara datozen minutuetan besteak beste. Azabia festa! Zu argitan izarra jozten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Hementxe gaudegu bi Antzolarrekin, zuek zapia jaso duzu hortxe irudietan ikusi dugu nola herriko bi nagusienek eta herriko jaioberriak, iaztik aurtengora 13 jaioberri izan dira, jaso dutela zapia, zuek ere jarri duzu lepoan festarako gogotsu zaudete. Bai, urtero bezala, pañuelo aldatzen da eta beti erosten du, jaixei aurreitzeko, lepoan ipinitxe eukitzeko. Urtero izan duzu zapia aldatzen dela aurtengoan baina, izango da hemendik aurrerako definitiboa lepoan daramazuen zapia hau izan ere, datozen urteetan ere berdina izango da, ezta? Hori da, urtero berdina izango da, aurten rosa tokau da, gure kolore favoritua, hasi gu gustora. Ondo, bikote, jaiak hasi besterik ez dira egin, zein ekitaldi zordu da zuek galduko ez duzuena hemen Antzolako jaietan. Bueno, txosnetako kontzertuak ikusiko itxu, kuadreien arteko jolasetan be parte hartuko, moruan alardian eta sortzen dian beste ekintzetan. Izan ere ikusi egingo duzue, baina ekitaldi horietan parte hartzen ere izango zarete, ezta? Bertan egongo ba, herrixai
zea itxen eta hortxe gongo. Bikote, oraingoan galdera zaila edo erreza izan daitekena zuetzako, zer dira Antzuolako jaiak hasi egin diren jai hauek? Ez dakit, gu behintzet ondo pasatzen du, azkenean beti postasuna, posa emuten dugu jendian, herrixan jendia ikustiak, eta daenekin zendan parte hartzen du ondo pasatzeko. Jai girua gustatzen gaku, hasi disfrutatzera jai honek eta listo. Hementxe alboan ditut gaurkoan protagonista diren bi lagun, Antoniak 94 urte ditu eta Felixek hemen alboan dudanak 90 urte. Felix, gaurkoan Antzuolako jaiak modu berezian hasi dituzue. Bai, uste kabian hartu nahi, une bat pentsatzen, hola, deitxu zenian, etorriko nintzen, baino lau hartzera, Antzuolakoa izan da, txezako bai ez da, hola etorria. Hementxe biok izan zarete, Antonia eta zeu, herritarren bezpean hortxe jaso duzue, zapia lepoan jarri duzue, zuretzako pentsatzen dut, herritar guzti hauen aurrean jarrita eta emoziozko edo un momentu unkigarria izan dela. Dudaik ez, bai. Alaba eta Andrea eta etorri dira, horra alboan gehatu dira, eta, danen zehakin, Urte askotan, Felix, Antzuolako jaiak ospatutakoa, orain ere aurtengoak ospatuko dituzu, pentsatzen dut, orain urte askotako Antzuolako jaiak eta aurtengoak, izan dutela bilakaera bat ezberdinak direla, ezta? Bai, txeo. Honek itxen gabitzena dantzan, makina bat urtean indakoa geue. Orduan, klaro, gaztia, normala da moduan, gazten moduen. Da hostian jaitxe, bai, zero diferente. Lehene etzan olako gu gazte ginean, bai itxezan, udaletxeko zan, aurrezkua ofiziala edo gaur ez, hobeto antolatuta eta hobeto preparatuta eta asko hobeto. Izenak zeruan idazten, zuekin Hementxe gaude, beste protagonista batzuekin udalbatzako kideak ikusi dituzue plazan dantzan eta aurretik zuek egin duzue dantza. Bai, zuentzako gainera, zuzen banabil, lehenengo aldia. Bai. Eta zer modu sentitu zarete hortxe plazan herritar guztien aurrean dantzan ibili zaretenean? Ondo. Asko entxegatu duzue zuek? Bai, asko. Kontatu guri zein dantza egin duzuen eta nola sentitu zareten hortxe? Ikurrin dantza. Ikurrin dantza egin duzue? Bai. Eta nortzuk etorri da zuek ikustera? Ama, aita, mama. Familia eta etxeko guztiak, ezta? Posi zaudete emaitzarekin, oso ondo egin duzuelako dantza, ezta? Bai. Posi zaudete zuek dantzako emaitzonekin eta zuen gidari izan diren Oñarin dantza taldeko irakasleak ere hementxe posik daude, aurten gainera lan bikoitza izan dute udaletxeko balkoitik Antzuolako bandera eta ikurrina igotzeko hori izan duzuelako zuek Oñarin dantza taldeko kideok, ezta? Bai. Zer modu hartu zenuten zuek albiste hori? Ondo, guri azkenean proposau zozkuen hau igote eta guri ideia hona iruditzu jakun, azkenean indun lanakin da, emaitza bat emateko gure lan horri. Aurtengoan jaiak horrelaxe hasi dituzue, zuen dantza taldeko kideak plazara aterata, zer moduzko esperientzia izan da, beraientzako lehenengo aldia izan da eta plazan dantzan egin duten hau? Nerri xok pasau ditxo. Gartian nahi dantzan jarri dozte dengo momentuan eta, sin más. Urduritasunak bai, zapia lepoan ere jarri duzu zuek imaginatzen dut, pentsatzen dut, jaiak ospatzeko prest zaudetela jada, ezta? Bai. Bortxe, ikurrina goian, Antzuolako bandera goian, gora Antzuolako jaia! Gora! Zu argitan izarra jozten, izenak zeruan idazten, zuekin Urduritasunak kenduta gainetik olatz egin duzu eta gaurkoan zuek udalbatzako kideak ere hortxe irudietan ikusi dugu nola ibili zareten fin dantza egiten. Jaixetako zaiena indu, zidia, bere lana emuten dozku, dantza honek, eta bintzen zidia. Ondo erten da, gustora. Txoritxo batek esan dit niri, pare bat hilabetero ibili zaretela zuek jo eta zuen txeguak egiten gaurkoan dena borobila ateratzeko. Bai, aztelenero, eskerrak Oñarin taldiai, azkenian bat etorri da aztelenero guri erakustea eta gu posik. Hortxe egin duzue posik, ofizialki hasi dira Antzuolan herriko jaiak plaza herritarrez bete da, badago, festarako gogo Antzuolan. Bai, emuten da baietz. Jendia behintzet erten da eta bai, ikusten da jendia
juerga gauekin, bai. Izan gara, herritarrekin, protagonistekin ekitaldi hasiera hauetan galdetu diegu, beraiei Antzuolako jaiak zer diren, ola zuretzako zer dira Antzuolako jaiak? Ba, juerga eta parranda, ez? Azkenean musikia, ambiente ona, humore ona, launekin joteko aukeria, barre batzukin, bazkaldu kalian, euna kalian pasau, ba. Ekitaldi ez gozatu, baina baita parte hartu ere. Bai, komeni, ez? Bestela ez da ekitaldiak alperrik itxen dira, orduan, bai. Beti, azkenean zeo zeitzen baldima parte hartzeko da jendiak, ez? Da, bueno, jaixetan hartzen dugu, jendiak bazkaixa diala, gaurkua dala, jendiak hartzen dugu parte, bai. Pentasarreko mutiko alaiek ikirotuta, Antzuolarrak mailaren bueltan elkartu dira jan eta ginan egiteko eta ondoren kantuan aritzeko. Zer moduz hasi dituzue jaiak? Ondo hasi dituzue jaiak? Nundik ibilizari oin arte? Ba hemen, tabernetan eta, jera, izu nundik ibiliza? Lepo ajo, en mi casa, humoz. Bere etxe inguruan. Kola, eta oin afaltzea. Eta oin zehaz modokotzue? Aziaz, viva. Afaltzera, ez da? Etxera. Eta gauian parranda, ala zela zehetxe. Hau tope ibiltzen da parrandan, Tope, jera. Pope, irremotxua, Tope. Antzuolako jaiak hasi berritan lehenengo eguneko afarian, ondo ikusten zauen? Oso gustora, kuadrillan, tortilla patata, ensalada batekin, ambiente derra, lagunen artean gustora. Lagunen artean pasatzeko ditura daukotzue jaietako lehenengo egun hau? Bai. Arten gero, jo artean untza jeitxeria dagoela aprobetxo guaz, hemen juntatzen ga, da gero hoxe afaldu, kafetxu hartu, da jo ontzala jeitxi. Ondo jan, suposatze dut ondo edan bebai, eta ontxe kantuan itxeko. Noski bai, grupo ederra da, urtero etortzen dana gainera, ambiente kristona jartzen dau, eta gu beti abesten. Esan dugu Antzuolarrak jaiak hasi dituztela, baina Antzuolarrak ez dienako, hemen zauze? Por supuesto. Hemen maia lagun artien ikusten dut, maia oso anitza elkartu zari. Familia, bera da nire familiakoa, bai. Familia, lagunak suposatzen dut, hemen jan eta danean, eta kantuan. Por supuesto, bitu, hemen dekogu, papelita. Por si acaso jakiteko, a ber, emoten dozkutsi batazo, ze horritan gauze, eta jazta. Sin problema. Samurza morra orduan abestia, ez? Abestu gure dauenak abesten dau. Hori da. Eta dantzan me bai. Dantzan me bai. Home, gorputz momentu larrei ez dau jarritxa da gauzenean. Bueno, depende. Bakotza bedeko bere teknika, Zure teknika zein da? Bakotzu teknika sekreturik? Bai, baina sekretu da. Bueno, segiro ederrian zauzien, lagunako gisa, papelak zoi botatzen, bideatu gaitxo zuen gana, hori da izango zaielako jai guztiko saltzerienak. Ba, ez ga oso saltzerak, Arrapa gaitxuzu hemen, baina oso saltzerak ez ga. Bueno, dantza baten zabitze eta kantu baten. Hombre, honen inbida, jaixa urtean behin dira. Urtean behin jaixak eta jaixak ondo hasi dituzue? Bai, ondo, goizian umiendako bazkaixa eta zerbitzen da ibilega, eta ondo, oina hementxe, gustora. Eta ontxe umiak ikusten dut inguruan gutxenez ez dauzela, lapiko derra daukotzue hor. Zer afaldu zue? Ba, hoi eskua eta patatak. Eta bapo afalduta, suposatzen dut, ja ahotsak eukiko duzuela ondo berotuta, mutiko alaiekin abesteko, ez da? Bai, hori zan asmoa. Kantuan genden bai. Bueno, mentxe gauz, igual Antzuolako kuadriarik saltzeruenakin, hori izan dozkue? Baga. Ondo hasi ditugu jaixak ala? Arki. Zein duzu atzaldien? Bueno, lehenengo dantzak eta ikusitxu eta gero poteo pixkat. Poteo pixkat eta esaten dauek kantua faritan gazte gutxi biltzen diela, baina zuek mai inguru ederra monta duzu hemen. Gu urtero etortzen kantatzea beti, urtero. Hortik esaten dago ez flipau. Egisa da edo telebistan trampa txiki bat esan duzu? Ba, nik uste dut
pentsatu dula gaitxa soziadean, baina leku gutxi zeuan da. Ona pentsatu etortzea. Orduan hau zer da, esan benetan, hau da, zer da, plan B? Segundo plato da hau. Zer moduz hasi dituzue jaixa? Oso ondo, dana oso ondo, oso posi danok. Zein duzu atzaldean, konta bapurtxo bat? Ba, ziren, jungak baskaltzea eta jungak kanpo futbolea tal, eta gero, bakatzeakoan, dano batea jungak txosna aldea, eta traguak eta hartza. Eta ontsa ikusten zabet hemen bokadilluekin, Laguna Arte Ederrian kantua farira etorri zadiela. Bai hori da, beti urtero kintuak afaltzeu hemen plazan, da hori ba, kanturekin disfrutatzea eta gaua prepatzen hastea. Gauan apurtxo bat, berotze ariketa bat hau. Hola, gero gabian ikusiko ze pasatzean, eta? Ikusi zaituztegu baina, etorri aurretik ezagotzuela mairik eta ebilizariela azkenengo momentuan maiak ataratzen. Zer gertatu da? Berandu heldu zarie? Ba, bueno, pixkat desastrea gure kintadia, eta bueno, hor junga barrura, eta justo bi hiru mai zen libre, eta bueno, suerti daukidu, bastante desastrea da. Bueno, etorren urterako puntual hau etorri beharko zarie. Bai, hola. Hementxe ikusten zauegu, ontxe, hemendik ez, txirrista erraldoi honetatik jaitxika. Bai. Ze moduz Ur Parke honetan? Oso ondo. Bai. Ondo sartzen da, ondo etorten da olako euskisakin. Bai, oso ondo. Zenba denpora zoia zeia hemen? Ez da hit. Hasieratik? Bai. Eta zein jaula danetan gehien guztu isatzuena? Hau. Zeba? Ez da hit. Haundixena eta politzena gara. Hori da, eta olako euskisakin gustora, ez da? Bai. Bestela, jaixetan, atzo urten zinain edo astebururako gordeo zezuekin jarrak? Atzo bai. Bai, atzo bai. Bini bat, atzoko parrandia eta gero gaur freskatzia ondo, ez da? Bai. Bueno, ointxe bertan, hemendik urten berri zai, ze moduz doia goizeko Ur Parkia? Ondo. Bai, divertigarri xa? Bai. Eta freskagarri xa baita, ez da? Bai. Bero asko gaur? Bai, bueno, bai. Eta nun zein jak eixen guztu bisatzen edo, nun gustoren? Horko. Bai. Ondixena dalako? Bai. Bate bat nio geixok esan duzku, Guztan isatzuela alturetatik eta jaiztia? Bai. Bueno, eta bestela, antzolako jaixak, ze asmokin, ze parrandago guakin edo? Bai. Bueno, zen moduz doia hemen Ur Parkian goiza? Oso divertigarri xa. Bai. Askotan ibili zai edo askotan bota zai? Ez, ni ez, ontxe bertan etorri naizta. Beruan dako ondo etorten da, ez da? Bai. Urtero montaikin daue hau, urtero ikin daue hau edo, Normalian egoten dira inflabiak normala, baina urten urana. Eta zeintzuk nahi xau? Ba, uranak. Uranak, bai, divertigarri xauak. Bai, asko. Gaur, bainu jantzixa jantzi eta herriko plazara, ze moduz doia Ur Parkia? Oso ondo. Bai. Ondo. Divertigarri xa? Bai, asko.
Eta eskertzen da, ez da holako euskisakin freskatzeko aukeria? Bai. Zenbatetan ibili zai dagoeneko? Asko. Danetan. Danetan. Bai. Eta zenbat aldiz errepikau duzue? Askotan. Eta zein jagixen guztien izatzuena danetan? Handixena. Hemen de basabitzai edo bastante ziku ikusten zaituztegu, Ni ondio ez naiz bota, oin botako naiz. Gogoz? Bai, bueno, probatzeko. Zu bai, ezta? Bai, hombre, jaixak ondo pasabidia. Parkian ondo zabitzai? Hombre. Zein ja, hemen di bota zaila aurretik altu honetatik, hori da gustokoena. Zein ja hortik jaitsi edo hortik bota eta minez ez hartzeko trukua? Ez da, eske hartzen duzu mina edo ez duzu hartzen. Freskau behintzat bai, ezta? Bai, hori botatzen zan bakoitzia. Batzuk traje bainuakin, batzuk bainu jantzisekin bai, beste batzuk kaleko ropakin. Etxe bitzein bi xapitin bat pasaiken? Bueno, ni etxen hartuta bainu jantzia eta orduan bat ez daukat. Orduan, ibiltzeko asmorik ez? Ez. Eta ikusteko? Ba, divertigarria ikustia orduan bai. Zu bainu jantzisek harri dozu, ibili zara edo? Bai, ibili naiz pixkat, txirrista hartan. Zer, ondo da urparkia holako egun bero baten dako? Bai, divertigarria. Eta bestela, Antzolako jaixak, zela hartzen dituzue? Oso, ondo, oso politxa dana. Atzo ibili zinain? Bai. Ontzan jaitxire eta hori dana? Bai. Eta bestela, astebururako ze asmo? Bueno, ni amoran etxeen gehatzen ez lotan, ez naiz hemengoa, orduan. Hemen pasatzea. Dirua gaztau. Hori da. Dirua gaztau? Bai. Oin behar da baita jaixetan? Lagunekin parranda. Umiendako dala, baina batzuk ezin izan xatzu, ezta? Tentazioari utzi. Increíble, kriston beruakin etxea juna izarropa zaldatu eta ontxe noia berriro. Berriz be. A tope adrenalina, wow! Eta gainera ondo etorriko da, ezta? Bai, freskatzeko eta dana bai. Eta pixamona pasatzeko baita edo, Txintxua naiz, umia daukot. Horario infantil, osea, que lasai. Atzo agure erretirauta ordu. Bai, ontza ikusi eta etxea. Batzuk uretan, beste batzuk keizpetan, uretan dabitzen ari beira, zenbateko inbizia? Hombre, ez, atzaldeko plana egin da, direto bainadorian botatzea. Bai, dudabarik. Hombre, Joana bota da, eta dut, neue bai, atzaldian ornoia. Lotzak alde batea itxuta? Lotzak gaur ez da lotzak, gaur dau bero. Hori da, ez da? Horrek beste anakin alda. Hori da. Bai. Antzolako jaixak, zela hasizian atzo, eta ze asmo? Hombre, hasizian txistula isekin. Txistula isak, agi dandolo todo. Ondo, ambiente politxak sortu zen, jende asko, oso ondo. Bai. Zer dako iberezi Antzolako jaixek? Nik uste dela, nire ustez, parte hartzea handixa daukala Richarren aldetik. Bai, tango ekartzen du parte, kezi txistuak, kezi dantzak, kezi alardia, orduan girua nahiko familiarra da. Herrikoia. Herrikoia, hori da. Kalean bero nahikorik ez eta gu parriaren ondora etorri gara ikusten duzue, nahikoa jan badago antzolar guzti jaten emateko, izan ere antzolarrak jaietako bigarren egun honetan mailaren bueltan batu dira, indarrak hartu eta arratsaldeari behar bezala ekiteko. Ze moduz doia? Oso ondo. Hemen ikusten dut ez dakit jan eta eranerako tarte larre izten dut zuen hemen urpistola. Esaiotzu laguna, esaiotzu. Bai, latzo, gaur pixkan freska minbiatola. Dana dala jantzizarie oso guapa, alkandora, bueno, ez dakit polita bien alkandora horre. Pixkada kantia ematia herrixan baitza, herrikoa gata kantia eman biharra da. Da hor da, elegantia. Atzo, esan zozkuen zala herrikoen eguna juerga herriko gehienek botatzen zinutela, gaur ordia etorten dela aldameneko herritatik. Ze asmo gaurko? Gaur tope. Atzo ez ginen egin gaur. Atzo ibili zineten be bai. Ni bai. Ibili txakuak. Ni bai. Eta gaur, rezakia edo, bada bixamonia. Gaur bai, remonta. Arrekompo! Atzoko eguna eta gero, gaur rajerik bai. Piskatxo bat eukidu goizia, baina buelti emon jauia, bai. Buelti emun tontxe pistolatxoak. Bai. Antzolako jaietan, Baskarian, eta zu, muten duzu janin behar zaitxuela. Bai, eske Mexikoa noia, tola disfrazona, Bai, Mexikora zoia? Bai, ikusten da,
Nik ez nagoen esango Mexikola zoia zen. Bai, banoia. Pegatinan eta danak atara dituzue zalantza eukitzen badu norbaitek. Bai. Bat nahi eskero 10 zentimo. Baina, zela da posible, zue pegatinak atara, zure mozuakin eta 10 zentimo eskatzen. Kontua da, hemen daukatela itzulapiko bat. Eta bat iomutak majat pegatina bat, arek 5 zentimo, 10, bueno, batzuk euro bat behar mundozte. Eta orban gero honik, ne lagunak inbitau bitzu txupito batea. Eta helduko jatzuen, txupitotorako. Bai, entzun. Hombre, Mexikora fan aurretik baina, Antzolako jaiak. Horrek ez ditzuzu galdun, nahi izan. Azte artean noia, berez juminitzen lehenau, baina, klaro, aurten jaixako oso berandu jausten dira. Eta buelua aldatu neban da... Buelua aldatuta, orduan hori izango da seinale Antzolako jaixak zehozer badiela. Hombre, fenomenua diata, fenomenuak. Ikusten zabet, kuadrian batuta, kuadrian egunian hartu banikoa, lasai. Lapurtin dentzutela. Alkandoriakin, guapa eta guapo danak, nune dozi oso alkandoria. Sheinen. Shein. Hori dau modan ez da. Bai. Eta ze ekarri dozue, aurtengo jaietarako espreski? Bai, ezke aurreko urtean inginuan, baina zatar-zatarra zan. Aurtengoa oso politxa bez da, ala. Bai, ikusi bestiak da ere ikusi guria. Ara, jaiki, erakutzik amaria, ja ber. Eta tximinua zartarako. Manolito? Bai. Eta Manolito kitz egiten dago? Bai, betxu. A ber. Zue baino gehiago igual hitz egingo dago, segun sortutatik aurrera. Bai, hori da. Bero kristona, segiten dozue zuek beruan aurrean. Ezer. Txorrua? Bai. Ze txorro? Hor dare, zagazi auzoan dare txorruak, hola. Berontzeko, osteko. Begiratu segundu batez, lagunak zure ondoan daude. Herri Baskaria Antzolan ikusten duzue, mailak bete-beteta eta hemen zuek jarrita egon barik zutik kupelaren onduan, ez dakit kupela zaintzen edo. Bai, bate zaindu du kupela. Batek zaindu beharko dau, eta zuek hartu duzu errol hori inungo garazo barik. Bueno, gaur arduratu izetia toko jaku, eta papela ondo betetzia tokatzeako, eta... Ustu bijakun, problemia hori da, bueno. Bueno, zue kulparen zatitxo bat eukiko duzue usten bada. Bueno, bai, asumioko responsabilidadia. Ze modu ustazi dituzue gaixak? Ondo, hemen gaur kuadrien eguna da, eta ondo, kurioso. A ber, zela bukatzen da. Kuadrian elkartu zaria ikusten do, dotore, alkandora eta guzti. Bai, dotore hasi inga bintzet. Gaur, hostiala izetena kompletua, guardizian hasi. Eta gero, azaldia kuadrian pasau, eta gero aldan hain. Alkandorak, kontau guri sekretutxua, urtero aldatzen dituzue eta aurreko urteko berdina. Aurre kontua murritza dugu eta urtero iguala erabiltzen du, sostenibilitatea eta importantia gaur egun da. Zer dago? Dauke nezezerra bezala eta bertan da papel diferentiak. Harri irakurri. Aurretik ez daukazu mi mutien numerua lortu. Ala! Sorpresa, niria ez. Nik abstentzio. Ez, hombre, eta hau bete ezko emungozte txapa bat, nire musu bat egin da ez dakit zein. Baina lortu behoz aurretik bizemak. Bai. Venga, a ver topetan dituzen. Venga, askar. Tic-tac, gabil pasetan denbora, Venga. Zure numerua, pronda bada, esan numerua. 25 segundu, Ja, esan. Save. Unbidos. Sei lau. Mendi puntako. Zizortzi. Eta ontsa txapia emun bidotu. Bai. Gauaz. Txapia zer da? Ikusten da. Bolako pila bada. Lagun oso nahi ditzuzu. Ai, hombre, hau dana montauta. Gaur arratsaldean Mikeles eta inoiz kotizatu ez duten batzuek lehiaketa bortitza izan dute. Nutrizioak klabe izan da, Ander Alburuen apurtazioa errubera gainean, hortxe ondagakoa. Gazteriak irabazi egin du zahartzaroaren kontra. Ez dago besterik, bizitza legearen leloa. Animo gazteari
zorionak, batez be pilota handiarekin ibili denak, ze pilota txikiarekin egin dutenak kale egin dute sokatiran. Fermin, konexioa bidaltzen dizut, aurrera estudioan. Ze moduz banda? Oso ondo, bueno, urte guztizia ongo, ontalako preparatzen, esfortzua ondizia egon da, planifikazioa ondizia eta sakrifizio asko, eta, bueno, posiga duen rendimentuak enokion rendimentuak. Baina, aleginak merezi zen dago. Ba, por supuesto, hemen azkenean, jente aurrean, ez, esan dago, entrenamentua asko eta hola, baina, bueno, jente aurrean olako ekitaldi zeitxe, da, no posiga, oso posiga. Zer da zehazki zuk proba hontan indozuna? Nik uste dut papel klabia neukala, importantiena, azkenean maiot amarillo esaten dana, gurpilea gutiana eta asko entrenau biharri zen dut. Baina, bueno, nik uste dut entrenamentu danen frutua hortxe da hola, eta nik uste dut irabazteko aukera duzkula. Zer da zehazki indozuna? Gurpilea jun, gurpil gainea jun. Bueno, hemen txagauz kuadrian arteko jokuetako beste partaide batzukin, ze moduz banda? Oso ondo. Zer da zehazki egin dozuena? Bueno, herri kirolak edo uste ziela. Herri kirolak eta hainbat modalitatetan gainera. Zuri zein toko jatu? Neri arrisa jasotzia da, enpaketo induzte, baina tukoen behar izan jata, zenean. Bueno, baina ez diena baino txikitxo bazan arrisa. Bai, azkenean edadia, hola ez da superroi urteko batzun kontra, zenean benta geuki du. Bueno, baina ondo ibilizari, zurizteteko jatzutxea. Neri hori ez da izedan hori gotzia eta gero txingak. Danetik ibilizari egiten ez dakitan lehengoko urtia parte hartzen duzuena kuadrien arteko joko hauetan? Bai, lehengoa. Lehengoa da eta, bueno, emaitza ez da intxarra izen. Ez, eixa ez esperonan, baina ondo, emaitza bastante ondo lehen aldiz izateko. Bueno, zuen txanda beteta parte hartu duzue, ez dakit lehenengoz edo beste urte batez, kuadrien arteko jolasetan. Urtero hartzen du parte, aurten bastante ondo, bestetan kostatzakako, baina, bueno, ondo. Jaien bigarren egunean, dana ezin da emun. Ezin da eman, ze bihar zapatu bat tokatzen da, gainera dantza itxatokatzen jaku, eta gauzia komplikada gazik, gaur kontrola bin bida. Pero itxen da, baina hemen dabil ez dakit nor guri enpapetan. Bai, gure kuadriakoak hemen, ez da dela nahi inokirta, baina atzetik. Begiratu. Bueno, beste kuadria parte hartzaietako batzukin hau zen moduz banda zuen ronda hau? Bueno, ondo, gu guzteu ondo, gero abertzela itxain beste, baina momentuz, sensazio honak. Zer toko jatzu zuritxia? Neri trontzea toko jat, eta azken finean ondo indu. Ondo jako bai. Ondo bilizaria ikusi zauet, ez dakit izan zarien danetik kompetitibuenak, baina hasieratik kronometroai begira gauzak alik eta azkarren itzen. Bai, alde ondo nahi du, nik uste ondo horten dala gana. Beste batzun aldian zuek oso txintxo zauze. Beste xarma dugu. Beste xarma da, baina oso txintxo zauze. Gu bai. Horrek ez da balixo, txintxo batiak ez da balixo. Zela ez, bai. Ondo inbidia gauzak. Gauzak nigozu irabazteko gauzak inbituzu. Irabazle. Claro, ikusi da, Antzolako kuadrilla honena gu gala eta urtero bezala trikampeones. Hola xa. Egutiak? Ara erzela ospatzen dut.
Antzuolako herriko plaza beteta dago, oraintxe bertan alardea egingo dutelako hemen atzean, eta dagoeneko herritarrak prest daude lekua hartuta guztia ikusteko, dantzak eta egingo dituzten ekitaldi guztiak ere bai. Herridana biltzen zarie, eta zuri adibidez, zer da gixen gustatzen gatzuna hasieran egoten dan emanalditxua, dantzak zer disfrutatzen duzuzuk egin? Nire lagunekin ikustia dana politxa da eta... Lagun danak etorri zarie batera hau ikustera? Bai. Bueno, zuek hemen lehengo filan zauze, zer dutan etorri zarie hemen leku hau hartzeko? 6 eta 4 aldera. Orduan ja hemen 40 minutu luze egon zarie itxaroten, zergatik merezi dagoelako gauza baterako denbora etortziak? Azkenean urteroko gauza bada eta lehengo postuan ikustia asko merezi dau. Eta zuek noizbait animauko zinaten alarde barruan egotera, kanpotik ikusi beharrian? Ez dakit, ez. Bueno, eta zer esango zeuki bestela dala Antzolako jaixek daukien gauzaik onena? Nik uste dut ambientia eta alardia gauzaik onenetaiko bat. Azu ezinezko burrukaldixa izen zen, eta Nafarrako erregia eta bere armadia galtzaile irten zian. Zarmarrixan begaldian, 3 ilargi erdixan. Eta hori, zartuari, harkupetara. Bueno, gaurkoan alardia maitxuta, ze zentzazio daukotzu baina alardia jaukatu dela jendian harreriakin eta? Bueno, alde batetik lasaitxu beharra hartuat, eta posik. Plazia topea ikustiana, urtero moduan, jendiak eta ufaiatzen da oso posik. Eta zer esango zeuke daukola berezi Antzuolako alardiak? Gauza asko, alde batetik guria dala, guk indakua eta guretzat indakua, eta bestetik beste alarde batzuk ikusitza inguruan zelako problematik ekin dabitzen, guk dano batea ospatzen dula, arazo barik, eta arro egoteko moduko alarde badaukula. Eta bebai, memorisa itxeko, ez da, ekitaldi bezala aurkezten da, zuek uste duzue generazio berrixei eta helarazten jakiela memorisa historikori? Hala da, kostatzen jaku, poliki-poliki, orgabitz, lanian, aber gehiago zea itxen duen, baina, bueno, aiauko jakue poliki-poliki baitxa. Gaurkoan alardia ikusi dugu eta hemen jendetza pila bat batu da. Zerk esango zauke itxen dauela erakargarri jendian dako, olako alarde bat? Bueno, alarde lehengo garaia akordatzeko ipintzen da, eta politxa da, eta, bueno, herrian beti egiten da, eta, bueno, ondo. Eta, bueno, gaurkoan zuk barrutik bizi izan dozu, lehen aldia da barrutik egiten dozuna, ala lehenagotik bebain izan dozu? Lehenago behin inda daukat. Eta zelan uste dozu, kanpotik bizitza emozio handi xau ekitzen dela, ala barrutik emozio handi xauekin? Bai, barrutik be eta kanpotik be emozio asko eukitzen dugu. Eta urrengo belaunaldixei olako ekitaldixetan parte hartzera edo gonbidatuko zen itxuzke? Bai, gonbidatzen dugu, akordatzeko da lehengo urteak eta zelan bizi ziren jendiak, kanpoko jendia, hemengo jendia, akordatzeko alarde hau eta herriko lehengo gauza akordatzeko politxa da. Beste protagonistetako batzuk, dantzarixak izeten zarie, zenbat denbora emuten dozue olako ekitaldi bat prestatzen? Urte normala baino pizka berandu bat baina normalian azten hilabete bat, 2 hilabete lehenago ensaiatzen eta gero dana ondo urtetzeko. Eta, bueno, gaurkoan jendian aurrian imaino lehenau, egiten dozue ensaio orokorrak eta olakoak? Hori da, eukitzen du alardia baino azte bat lehenago ensaio orokorrak dano batera, eta egunian bertan bebai beste ensaio orokor bat. Eta ipatu duzu aurten berandu hau hasi zariela, horrek esan nahi dau, lehen hautik bebai parte hartutakoak zariela hemen Antzuolako alardien. Bai, normalian urtero hartzen du parte, así que aurten bebai hemen. Eta zer kitxen dutzu zuei apustu hori txea, Antzuolako alardian parte izetera animatzia? Azkenean gu dano dantzarixaga eta hemen herrixan bultzauen bida olako ekitaldixak, así que hemen urtero bezala parte hartzen. Bueno, alarde batetzan alarde izango musikarixok barik. Zer uste duzue, zer bultzatzen zaitxue zuei alardien parte hartzera? Hombre, herritxarraga, bizi guztian ezagutu dugu, parte hartu dugu urte askotan, eta, bueno, pentsatzot, musikuape badaukela zezana honetan, eta oso importantia dela doinua, eta gure herriko zerbait danez,
hoxe. Eta gainera ikustia ez da nola disiplina desberdinak elkartzen dien. Hori da, jende desberdina, adin desberdinetakoa, mota desberdina, musika desberdinak, herri desberdinetako kulturak irudikatzen dira, hori guztia. Gure baitan datza eguzkia, luna eta izota, urratu dezakeen argia, toko duen bihotza. Bihotza bezain beroza bai, besoak eta eskua, gorririk ikuste zaguregia, alkezete ditu. Bateko zeria bero, batino lotu dideio, izango bakoitzakuna guruberea, oranteak egurea, etengabe gabiltza zabaltzen, izan da Inor begorika, gure buruaren jabe, herri guztiok tekinika, zabiltza berori gabe. Bateko zedia bero, batino lotu diteio,
izango ikutia Beretako Guankada jazten ibarrera Eta Guankada jazten ibarrera Eskerrik asko. Ondarre plaza jendez gainezka dago, izan ere Antzuolako jaietan zezenak ere badaudelako eta oraintxe bertan plazan bertan ditugu. Jendearen artean emozioa, zirrara eta sustoren bat edo beste ere aurkitu dugu. Ibilizaren iratzetik Tazen batetan Ibilina zure bila Tazen batetan Bueno, lau hamarkada eta gero berriro bekarri dituzu zezenak Antzuolara, zer bultzatuta izan da erabaki hori? Bueno, ez dakit, saletasuna bultzatuta esango nuke, eta, gero inguruan da berbainean, da jendea aldeko zeuan, eta, aukera bat ikusi nioan, zoze berrixea ipinita, berrixea ez, baina, atzea berriz bueltan ekartzea zezena plaza, eta horretxek bultzatu zuzun, be. Eremu seinale batemu nire burua, beti dauela galdezka. Zenbat laguntzat zenbat gau, zenbat negatzez zenbat min. Eta herrixak erantzun dauela ikusten duzu? Bai. Plazia ikusi beste egitzeuan, zela zeuan, kanpoan jende pilia eta barruan bai, jende pilia, zezenakin jolasian, da niztoak eixo euskatze bentze, bai. Tazen batetan, ibilina zure Orduan, hemendik aurrera urrengo urtietara zer eskatzen dutazu edo zer aurre ikusten duzu? Bueno, ni nahi guneke, repetitzia, ez? Gaurko ikusitza, ni uste exito bat izen dela, eta ni nahi gunuke repetitzia, eta, oin, aurretik izan bezala balora bingu, gaurko eguna agerzela jundan eta hori dana, eta, nik uste balorazioa gona izango gala, orduan, espero nik atro urtean, berrentz ikustia. Hau elurretan kanta da, eta hola dio. Elurretan etzan, nahiko nuke besoak zabalik etzan. Ezudako elurretan, nire mapaztenan, ikusteko esperoan. Elurretan etzan, nahiko nuke zerura begira etzan. Inoiz izan nintzen, Zakia rotzari hasteko galdeketan. Isiltasun zuria ator belarria
zen bihurtu azazu kristalezko nire oroimena elurretan atzen nahiko nuke zerura begira etzen noiz izan nintzen izaki arrotzari hasteko galdeketan elurretan atzen nahiko nuke eskortza babikatzen esan ditudan hitzak izoztu da itxasten malutak Espainiatan Isiltasun zuria atorbelarri hartzen Gaztandu naztazu izara garbi baten antzen elurretan atzen nahiko nuke esfortza balikatzen elurretan atzen nahiko nuke esfortza balikatzen hasteko galdeketan izaki arrotzari hasteko galdeketan izaki arrotzari hasteko galdeketan izaki arrotzari hasteko galdeketan Eskerrik asko.